Kaixo Bilbo. Lehenik eta behin, utzi ezazue barkamena eskatzen etenaldi honengatik. Zuetariko askok bezala nik ere, monotonia eta eguneroko errutinaren erosotasuna, segurtasuna eta lasaitasuna ederrasten ditut. Halere, festa religioso eta guda odoltsuekin zerikusirik ez duten historikus ezinak gogorazi eta ospatzeko asmoz, gure egon lanpetutik 5 minutu alditzakegu eseri eta hitz egiteko. Mezunek eragin ditzaken zalantza posible batzuk argitu nahi nituzke. Maskara hau ezaguna egiten zaigun arren ez da irreala. Beraz, maskararen atzean nor eskutatzen den galdetuko diozue zegoen buruari, baina nor, zer funtzioaren forma besterik ez da. Horregatik hitzetan jazazue arreta mesedez. Hitzek beti zaindu eta mantendu izan dute euren almena, hitzei esker emanaldiegu zentzua gauzei, eta arreta zentzun ezkero egia adierazten dute. Askatasunen ilusio horren azpian herriaren beldur diren, hoien bidegabikeria, intolerantzia eta zapalketa ageri dira. Ordena eta bakea eskuratuko zenuketela hitz eman zizueten, eta horren truke jarritako prezio bakarra zuen sumisio izila izan zen. Honengatik guztiagatik isiltasuna apurtzeko gonbidapena egiten dizuet, eta bide batez, hitzak ekimen bilakatzen direla, eta ekimenek historia osatzen dutela gogorazi. Zuekin Bilbon 2010ko maiatzaren 15ean elkartzea gustoko izango nuke, bide berriak eraikitzeko, eta justizia, berdintasuna eta askatasuna hitz hutsak ez direla erakusteko. Osasuna eta gero arte. Gonbidapen anonimo hau iritsi zitzaigun gure etxetara aspaldi. V for Vendetta filmak iradokitako deialdia zen, eta kalera ateratzeko deia egiten zigun, losorrotik esnatu eta gure espazioak nahi dugun moduan erabiltzeko deia. Eta herritarrek erantzun egin zioten gonbidapenari. Taktikoki ikustea nola hartuko genuen zentru hori, ezta? Gran Bia. Gure Gran Bia. Ez dugula inoiz hartzen, dagoela guztia debekatuta, dala guztia ekonomikoki plantatuta, komertzioak, bankuak eta enpresarioak. Esan genuen, kale hori gurea da, hartu beharko dugu. Nola hartuko dugu? Posik. Union track and a union trailer. Back up and on, back up and on, back up and on in same old hill. Sell the flag to the youth, but who swallows the bail? My dog, she watching, man, and it's hill. Fire, fire, fire. Etorri gara, batez be, deialdi bat egon delako, duela hilabete batzuk egon zen deialdi bat, baina ez genekien zer zan, esateko bertan egon behar garela, eta hori, ez genekien zer egongo zen, eta azkenian hau aurkitu dugu, jende asko, jai bat, eta baita ere, nolabait ere aldarrikapen bat. Kalea gurea da, eta, askatasuna hitz orokorrean aipatuz, esan. Questions, show no chance, always on. Union track and a union dream.
behar zala bai mezua jendeari iristeko eran, hori, eraldaketa bat izan bat genuela, edo esperimentazio bat egin behar genuela. Bueno, hemen egin duguna da, zabaldu guztion artean hemen elkarketa bat, kaleak nosbait gura dalako, eta hiriak egin zen horretarako, bakoitzak aportatzeko alduena, eta gertatzen dena da, alkate honek eta beste hainbat alkate egiten dutena da, hiria eurentzako bakarrik, eta egin duguna da, gure artean gertatu hemen, eta, akzio hau izango litzateke urtero zehar lasai gertatzeko modukoa, eta ez akzio puntual bat izango balitz modura. Alaitasun giro horren erdian, ertzainek gure hedabideko kolaboratzaile bati irudi batzuk ezabatzeko agindu zioten. Hori egin ezean, kamera lurrera eroriko zela esanez. Bestetik, Klarionaz horman idazten ari zen gazte bati izena hartu zioten. Egunaren amaieran agerian geratu zen hasierako mezulari anonimo hura, etzela beste inor gu geu baino. Maskaratuak anonimotasuna galdu zuen.